Arratsalde on guztioi. Burlatan, beste hainbat tokitan bezala, etxe kaleratzeen aurka hainbat jende eta eragile sozial eta denetarik elkartu dira. Manifestu bat idatzi dute eta beraiekin horren inguruan hitz egingo dugu. Etxe bizitza luxua edo oinarrizko eskubiderik? Nik uste dut luxua ez dela, jendeak etxea behar du bizitzeko. Luxua dela bankuek beste diru eramatea, ez? Jendeak behar du eta hain beste aipatzen dute konstituzioan ere horrela jartzen du, ez? Etxe bizitza eskubidea dela. Ez da zuzena jendea etxetik botatzea. Etxe bizitza luxu bat da edo oinarrizko eskubiderik? Etxe bizitza, gutxinaka luxu bihurtzen ari da, baino niretzat eta ez dakit. Etika bat du nontzat, nik uste dut dela oinarrizko eskubidea. Denok behar dugu leku bat bizitzeko eta hori eta Konstituzio Espainolak ere erraten du oinarrizko eskubidea dela, ez dakit. Horrein ez dugu kasurik egiten, ez dakit. Etxe bizitza luxua da edo eskubide bat pertsonentzako? Niretzako eskubide bat. Esan gaitzatzeke eskubide zuzera. Etxe bizitza luxua da edo oinarrizko eskubidea? Nire uste da oinarrizko eskubidea, dudarik gabe. Da, derecho konstituzionala gainera. Momentu honetan gainera ez da betetzen eskubide hori eta nire ustez hau da gure helmuga lortzea izango dela eskubidea. Ilunber, nora garamatza egoera honek? Egoera honek garamatza eta, pixko bat esageratua izanen naiz, feudalismora. Esan nahi dut, lortutako eskubide guztiak kentzen nahi zaizkigu, orduan, poliki-poliki jendeak gehiago lan eginen du, gutxiago kobratuko du. Ikusi dugu, ustelkeriarengatik jendea ez dela mugitzen. Jendea geroz eta egoera okerragoa ikusi, orduan eta gutxiago pentsatu nahiko du egoeran, geroz eta gehiago lan eginen du, geroz eta gehiago lan eginda denbora libre gutxiago pentsatu oraindik ere, eta azkenean ez gara hartuko gure egoeraz eta joanen gara txirotzen poliki-poliki ez baldin bagu zerbait egiten orain. Zen argi dago, jendea geroz eta gehiago izorratu ez dela gehiago mugitzen. Eskubideak dituen jendea mugitzen da, hezkuntza duen jendea mugitzen da, baina eskubideak kentzen ari zaizkigu, hezkuntza pribatua bihurtzen ari da, publikoa okertzen ari da, ez dakit, egoera beltza ikusten dut orain mugitzen ez baldin bagara, eta oso azkar egin beharko litzateke, muga pasatu horretik. Ikusi dugunez, Burlatako gizarteak nahiko arduratuta dago egoerarekin. Ea gure mandatariek eta agintariek pixkat arduratzen diren egoeraz. Mi esker eta hurrengora arte. Arratsalde on guztioi. Burlatako plataforma, talde politiko, erakunde, elkarte, peña, zein norbanakoek ondorengoa aditzera eman nahi dugu. Burlatan ez gara atzean geratu nahi. Burlata etxe kaleratzerik gunea izendatu nahi dugu. Nafarroako hainbat herrik eta Iruñako hainbat auzok egin duten bezala. Udalak ere bat egin du Udaberri Berdea kanpainarekin eta mozio bat onartu du Burlata etxe kaleratzerik gabeko unea izendatzeko. Ekimen honekin aurrera pauso bat emanen dugu. Kaltetutako pertsonen alde egiteko tresna eraginkor bat eskuratuko dugu, bai orainaldian zein etorkizunean ere.